Baina, esan duzuna, ezke hiru galdera itein dituzu batean, eta hori daukazu txarra, Fermin. Hori ere, bai. Esan duzuna, arrakasta goiztiara eta bar, netzat oso ondo etorri zenura, nik orduan hogeita bi urten ezkan, eta nola bait, txertoa hartu nuen. Ni orduan atean itzen prentsan asko, telebistetan, eta bar. Halako ospe bat izan nuen, gaina idazten nuen diario askon, astean bizutabe, argazki erkin, bora. Famosillo bat izan itzen, eta horrek ja, kendu zidan, geroko urteetan horren atzetik ibili beharra. Eta hori, faltan bota beharra. Nik baino ez dut bate faltan botatzen. Hori, izaten duanean, sinzeroa izire buruarekin, ez? Bai, sinzeroa izera bat. Eta inkluso kontrako joera bat ere garatu dut, eta da anonimatuaren naia. Poliki garatzen joango dena, ez da izango gaurtik beharra bitartean, baina... Zortzi hamar urteren buruan ziur aski ni erretiratu egongo naiz idaztetik. Ja, ez hau galdetu dia ze. Aski, eh? Norbaitek egin lezakelako agian, ez halako hildo melodramatiko bati helduta. Arrakasta goiztiarra. Gero 80ko hamarkada erdialdean argitatuen ba Urregilaren orduak, novela potolo bat. Bai. Eta bueno, kritika saria jaso lortu zuen. Baina, Pako nahi iruditzen zaidak, nahiko harkabe pasatu zela era berean. Bai. Orduan, hildo melodramatiko batetik, ez? Arrakasta goiztiarra, gero novela zaputza, neurri batean, novela zaputza, eta hortik aurrera, nola egiteko erresumina. Eta orduan, heltzen diok ensaistika mundu honi, energia eta gogo txartu bat ez. Bai. Bueno, hori zure gidoia da, eta noski bak, gide guztia bezala ez dauka zer ikusirik. Errealitatearekin, ez da? Ne novela aurre izan zen, ba, hiru urteko lan ondia, baina novela hartan planteatu nuen gauza bat, oso antinovelistikoa dena. Egingo du novela bat argumenturik gabe. Ez dago akziorik, ez da ezer gertatuko. Kao, nahi argitaletxean zaten ziaten izu, ez hor behar da akzio bat irakurleak, erakartzeko tabar, eta nik zen, bueno, hor konpon. Horregatik, novela hura etzan asko saldu izan eta bar, baina ni negorrela nahi izan nuelako, ez nuen nahi. Baina sufriarazi egindik funtzionatuz izanak, edo... Ez, keba. I, esaten daba, esaten daba. Sufriarazi batez. Ez, batez. Gailurrean egon denak bere burua ikustea nola baita miltzen, hori ez duk ba... Ez, baina ez dago baina. Osoa, ez? Ez, baina jodez, baina zua izaiten, nik ematen dut Wall Streeteko Brooker bat ematen dut, izu, gailurrean egon zen eta etze egon, literaturan ez dago gailurrea izu zer bi, mesedez. Baina baintzen, Paco Aristi... Zu egon zinen gailurrean, eskoadi sari irabazita, eta gero amildu zinen gero bigarren novelarekin, eta hau sartuko duzu, ez? Esaldi hau elkarrizketa. Horregatik esaten dira. Gero, beste gauza bada, merkatuaren ikuspuntutik, eta egunkaritan idazten du jendearen ikuspuntutik, beti hor beti egon behar du tragedia pixka bat. Auge dekadentzia, egon behar du irabazle bat eta galtzaile bat. Garaile bat eta porrot egin duena galtzailearen figura hori ere, oso literaria da galtzailearen figura. Elkarrezketa honi hasiera eman zioguk hain zuzen ere berrian, hilean behin idazten dituen artikuluek eragite duten zalaparta izpide hartuta. Ni bezalako, 21 kritiko baleude, prentsan idazten, Euskal Herrian, orrun izango inateke, iritzi korronte bat. Ezker abertzalea, erakundeetan etzegoenean, Ezker abertzalearen inguroko idazle eta zutabelari guztia ziren oso kritiko boterearekin, diputazioarekin, udaletxearekin, eta patapa. Eta gero, Ezker abertzaleak, ja, botere instituzional hori hartu zunean, jendea guztiagun isildu egintzen. Ja, inorketzun kritikatzen Donostiko udaletxea. Denak isildu ziren. Eta horrek ere ekarri duela kritikotasun triste hau. Baten batek esango dik, bueno, hor oportunismo baten bila, ibilia izela. Plaza hori libre gelditu denez, ikartu duk, plaza hori, ez? Ez da libre gelditu, libre utzi dute batzuek eta nik ez dut hartu zen, ni lehen ere hor nengoen. Ni ere, nolabait, akritikoen sailera joan manitz, ni uste lan gehiago sortu izango zitzaidala urte hauetan. Igual izango nintzen Martin Garitanoren prensa bulegoko burua, akritikoa izan manitz, eta Ezker Abertzalearen esaneko izan manitz. Eta ni uste galdu egin dudala postura horregatik, lan postu batzuk lortzeko aukera.